Bueno, gerrak ez du emakume aurpegirik, liburu honek beti esan du, bi plano dauzka, ez? Bat da gerra, ekialdeko fronte edo deitu zitzaion hori, ez? Sobietar Batasunaren eta Alemaniaren arteko gerra hori, gerra gordina eta krudela, ez? Nik uste dut Europa naiz eta Europan bigarren mundu gerra gogorra izan zen, baina ez daukala eskalek ez daukatela zer ikusirik bate bestearekin. Gerra hura izan zen Alemaniak eta Sobietar Batasunak batak bestea suntsitzeko, en fin, saiakera erabateko bat. Alde batik plan hori dago, baina beste alde batik dago baita ere emakumeen bizitza, hain zuzen liburu honen muina dena, emakumearen bizitza gerra garaian. Eta zehazkiago esan da, emakumeak frontean egon zirenak, sobietar emakumeak. Orduan, kontatzen dute, batetik, hori, gizonek eta gizonentzat egindako gerra bat nola topatu zuten, frontera itxi zirenean, arropetatik hasi, gizonentzat eginak zeudenak, eguneroko instrukzio militarra, zirela ohitzen, hor ikusten zuten sufrimendua adibidez emakumeek bestera batera prozesatzen zutela, nola izateagatik, gizonek kasik jaramonik egiten etzien gauzei emakumeak oso serio azten zituztela, horrelako egunerokotasun horretan emakume izatea zertzen, ez? Eta gero are lazgarriago oraindik kontatzen dute adibidez, gerra ondorenean nola hartu zituzten itzultzean, ez? Gizonak frontetik itzultzen zirenean eroiak ziren, eta emakumeak ziren, emagaldu batzuk, anauskalo zer ibilizareten, lokatzetan gizonekin bueltaka, eta han sufritutako guztia eta gero, harrera eretzen bate beroa izan, lotxa pasatu, kondekorazioak eskutatzen ibili ziren, han egon izana bera ere eskutatzen, eta horrelako gauzak, ez? Piskat hori kontatzen du.